Kaixo guztioi, gaur Euskararen eguna dela eta elkartu geha hemen danok. Eta, horren baitan, Euskarak ikusentzunezkotan gaur egundakan presentziaz mintzatuko geha. Eta, batik bat barkatu mosketak ikuste baia irratxa joan zehar, ze obrak daude eta, nahiko zaratatxua ida izaten guztia eta hitz egiteko momentun. Gaur egun horretan ez dugu euskarazko eduki handirik, gaur egun beti erderaz. Hanok dakigu ikusentzunezko sektoriak aldaketak izan ditula azkeneko urtetan, internetan da streaming plataforman agerpenak dialata. Eta, pixkat pentsarazti eman digu kontsuma aldaketa hauekin euskarakin segertatuan, ez? Iruditzen zait ez ditula izan hainbeste baliabide, pixkat aurrea eramateko hau dana. Guztia zitzen dugu gaurko programan, eta, ere aprobetxatuko Euskararen eguna dela, eta olako gai bat mai gaineratuko dugula, ze, uste dugu garrantzitsua dela ere ikusentzunezkoetan, horretan ikasten dugunez, horri ere begira bat ematea, ez? Eta, hasian entzun izan duzue, testigantza bat, eta, hori da, kampusetik ibili gara hainbat jenderi, ikaslei galdetzen, ze uste duten, edo zelako indarra duen euskarak ikusentzunezkoetan. Eta, programan aurreago, eukiko dugu ere gonbidatu berezi bat, ez duguna oraindik esango, baina, zuek nahi baduzu ere pentsatu, ze, ikusentzunezkoak, euskara, erraza lotzea, baina, igual ez aizua etortzen, baina aurrerago ikusiko duzue. Beraz, orain, gaia murgilduko gara eta aurrerago entzongo dugu elkarrizketa hori. Hoi da. Opa, barkatu, galdera batiteko? Bai, esan. Bale, aigeaiten lan bateako, elkarrizketa bateako, solasaldi bateako galdera batzuk ikusentzunezko ingurun. Orduan, ze ikuste zenuzuk txikitan, telebistan? Telebistan, marrazkibizuna bezala? Bai. Moaingo lagoatzetela, Doraemon asko, euskeraz, Shin-chan baita. Dena euskeraz, bai. Bai, normalen, bai, eta One Piece, horiek zian por excelencia, bai. Esango nuke irukiak, Doraemon esagonean ez ebez gehiago ikusteko, eta ez nahi zorroitzen gehiagotaz. Bere biziko esperioiak, eta, holakoak. EITB hiru evidentemente asko ikusten nuen, Shin-chan asko gustatzen zitzaidan, bere biziko espioiak ere, eta Doraemon ere asko. Eta bakarrik euskaz Ez, bietan, gazteleraz eta euskaraz. EITB hiru ikusten izan duen beti da bertako marrazki biziunek, Doraemon, Dragon Ball eta horrek da, beti euskeraz, da hortik aparte ez bez gehiago. Argi dago euskarazko eduki asko ikusten izan du lehen eta danak telebistan, oraindik plataforma digitalen kontzeptu ezala kontzaizu. Gaur egun ikusten dugunaren inguruen galdetuten badun, erantzunek desberdinek esango likizi. Eta gaur egun zer ikusten duzu, ze plataforma digitaletan zaude arpietuta? Telebista oso gutxi ikusten dut, enzi horrelako kanalak oso gutxi, baina arpietuta nago Netflixen, eta hori, bakarrik hori. Zer ikusten duan bertan? Euskarazko edukiak ikuste dituzu Netflixen? Bai, batzutan, primeran ikusten ditut batzuk, baina oso gutxitan, ja. Netflixen ez. Telebisten gauze egitxi, notizizek edo lakoren bat, igual gauetan programaren bat, ez askorik. Eta gero plataformak, Netflix eta Prime Video ondako suskripzinu da, gaur egun horretan ez dugu euskarazko eduki handirik, gaur egun beti erderaz. Nik egin plataforma digitaletan. Nik plataforma digitaletan da gehien serie, pelikula. Eta ze ikuste zuen orokorren, ozi hizkuntzatan? Oain azken aldi, atera berri da ez da gertik zadidez, olako estiloko seriek, eta inglesez dianak, bersio originalen, inglesez eta bestela, gazteleraz dianak. Nik egienak gazteleraz, baina euskal telesektorlatetzen baita ikuste ditut. Ez nago arpietuta plataformetan egia esan ez dut ikusten pelikula askorik, baina ikustekotan euskarazko eduka ikusten dut. Ikusia gure kontsumoan aldaketa gizartean isla dala, telebistak ez daka lehen zakan kontsumo bera,
kampuseko ikasle horrek esan duen bezala. Eta justo lehengon Euskal Hedabideen behategiak streaming plataforman inguruan txosten bat argitaratu zuen, eta hori irakurtzen hainitzala, zioten 14 urtetik gorako bi pertsonatik batek streaming plataforma dakala, da bertan arpidetuta daola Euskal Herrin. Eta, zer esana daka honek, zeia dena gaztek dira, eta bertan Euskaran presentzia oso baxua da. Bai, jolin, azkanein 14 urterik gaztele asko edukize kontsumiten bazun horreri buelti emoti etorkizun batien gatza esan bide. Hoi da, eta azkenen horregatik iruditzen zait pixkat ezinbestekoa plataforma digital hauetara jotzia, ze ikusentzunezko kontsumitzia ezinezkoa balin bada, horrela ohandik handa zaio da. Eta zer da azkena ikusi zuen gauza euskeraz? Izate hauka programa bat, serie bat, pelikula bat? Nik desagertuta ikusiet. Nik goazen nahi naiz ikusten. Nik biluze. Jone batzuetan. Jone batzuetan. Hola egunerokotasunen telebistan albistek edo eguraldia ETV batekoa, eta bestela igual zine nola azkenate hauen pelikulan bat edo zerbait puntualagoa, oain gehiago erderaz. Egitea esan demora asko ni joan ezer euskeraz ikusi gabe, eta azkenengoa izan da, desagertuta telesaila bota buena. Horrekin tiraka, interneten saltzatzen ibili nintzen, eta topatu izan nuen Wemak indako ikerketa bat, ikusentzunezkoak gazteengan duen eragina, hizkuntzarekin zer ikusia dauna. Eta, hor Garikoitz Goikotxea dela ikerketako arduradunak, hainbat puntu edo azpimarratu zituen ikerketan ondorioztatutakoak. Eta, ni asko interesatu zitzen, eta, nahi gauzue orain aipatzen ditut batzuk, ze nik uste beharrezkoa dela era aipatzea, ez? Eta, Garikoitzek aipatu zuela gaur egun ikusentzunezko eduki gehiago produzitzen direla, baina euskarazko eskaintza ez dela produzitzen dien ikusentzunezkoen parekoa, ez? Eta eskasa dela. Eta, baita ere azpimarratzen zuen ikusgarritasun gutxi duela ere euskarazko eduki hauek. Eta, Goikotxeak esaten zuen, ikusentzunezkoak euskaraz izatea albidetzen duela ere, igual alor akademikotik euskaraz hitz egin ezin duten pertsonek, ere egunerokotasun horretan erabiltzea, ez? Eta egokitza ere, hizkuntza ez izatea soilik alor akademikoko zerbait, baizik eta ere egunerokotasunean erabiltzen zerbait. Nik uste horretik dela garrantzitsua euskarazko edukikeko iztia pixkat, ohitura bat hartzeko ere bai egunerokotasunen euskaraz hitz egiteko. Hori da, eta asko interesatu zitzen, eta hori nahi nuen ekarri gaurko sailera. Inoiz baino eduki gehiago kontsumiten duz, eta eduki horien eskaintza inoiz baino handiz hau da. Euskarak tibaitute gatzada plataforma guztizek euskerazko edukizegaz betetie, bai hori errestuteko beharrezko izango lekide bikoizketa eta azpidatzien sektorie sendotutie. Datu etin horienez, ez diez euskarazko eduki asko sortuten eta bikoizketa eta azpidatzien sektoriek sekulako utxun ekonomiko edako. Orduen, ez bada behar beste finantzaten bertako produktue eta ganera bikoizketa eta azpidatzie sektorien ere finantzazio oso kaskarra badauen, ze lekudako euskeriek? Justo honen arira, 2021 urten pantaiak euskaraz izeneko ekimena sortu zen, euskaran presentzia ikusentzunezkotan sendotzeko asmoz, eta bertan, ITV ikusleai, baliabideak eta programan lokalizazioa errazteaz gain, eduki desberdinak bikoizteko eta azpidatzik eskaintzeko lana. Eta, bertan hainbat eragileek hartzeuek parte, eta guri oso interesgarria iruditu zaigu hori, eta azkenen, olako herri ekimenak sustatzea oso garrantzitsua da. Eta horregatik, pantaiak euskarazeko kide batekin bildu geha, Alexekin, eta beak pixkat ekimen honen ingurun hitz egin gaigu. Horretako gure kideak hitz egin dute berarekin, así que entzute. Hoi da. Egunon, gaur goz Alexekin pantaiak euskarazekoa,
Eta gure lehenengo galdira izango zen, zergatik sortu zenuten ekimena, nola ikusi zenuten Euskararen egoera? Bai, berez ekimenaren jatorria sortu zen, kezka bat partekatzen genuelako, herritarrek, pantaietan denbora asko pasatzen genuelako, batez ere gazteek eta denbora asko pasatzen zutelako, eta horietan zeuden edukiak ez zeudelako euskeraz, ez? Batez ere, streaming plataformen etorrerarekin, eta YouTube eta sare sozialetan bideoak partekatzen hastearekin, eta jabetu ginen, jadanik ikusentzunezkoak eta pantaia leku guztietan zeudela, eta horietan ez zegoela euskarazko edukirik, eta orduan hainbat herritarrek, lehenik eta behin, ekimen puntual batzuk jarri ziren martxan, Disney Plus euskeraz kanpaina, Netflix euskeraz kanpaina, eta azkenean ekimen horiek elkarlanean hasi, eta beste hainbat elkarterekin ere elkarlanean, Tinko Euskara elkartea, Bikoiztaia Euskaldunen elkartea, kezka bera partekatzen genuen hainbat ekimen, elkarlanean hasi ginen, eta pantaiak euskara sortu genuen, 2021an, hain zuzen ere, erronka horri aurre egiteko, pantaietan euskarak zuen gabezia horri aurre egiteko, eta euskarazko eduki gehiago eskatzeko eta sustatzeko. Ondo, eta oain adibidez nola ikuste zue euskeran egoera? Iruditzen zaizue plataforma berri hauetan oain euskerak egokitzeko gaitasuna handigoa izan dula, edo baliabideek gehiago ditula, edo haindikan zailtasuna ikuste zue? Haindikan ere egoera ez da idilikoa, zinematik hasita, zinemetan urtean egoten diren emanaldien 1% baino gutxiago izaten da euskaraz Euskal Herrian, streaming plataformetan ere 1% baino gutxiagokoa da euskarazko edukien presentzia, baina egia da aurrerapauso batzuk lortu ditugula, duela 4 urte, esate baterako, Netflixen 3 pelikula zeuden euskaraz eta Amazon Prime Videon bat, eta beste plataforma guztietan 0, eta gaur egun Netflixen eta Prime Videon 250 eduki baino gehiago ikusi daitezke bakoitzean euskaraz, gero Filminen ere Filmin euskaraz kanala dago, gero gu sortu ginenean genuen lehenengo aldarrikapenetako bat zan euskarazko streaming plataforma bat sortzea, eta hor erakundek heldu zioten erronkari, eta ETVek primera plataforma sortu zuen, beranduago Makusi ere, eta Espainiako ikusentzunezko legean ere lortu genuen bete behar txiki batzuk ezartzea nazioarteko streaming plataformei, eta horiei esker, esan bezala, Netflixen, Prime Videon, HBO Maxen, gaur egun daude euskarazko edukiak, ez dira guk nahiko genituzken bezain beste, baina, jadanik daude, denera 500 eduki baino gehiago, Netflix, Prime Video, eta HBO-ren artean, eta Filminen beste pila bat, eta gero primeran ere, euskarazko plataforma dakago, eta beraz, jadanik badago non aukeratu, ez? Pixkanaka. Eta oantxe podezu, ekimen honek euki ditu, lorpen handi horrek, esan dezu, 250 pelikula gehiago dozela euskeraz plataformako, zein izango zen urrengo urratza ekimen hona? Orain, alde batetik iruditzen zaigu zinemetako erronkari heldu behar zaiola, egia da, baita ere pantaiak euskera zen, eta Euskal Ekoizleen elkarten eskaerei jarraituz, Jaurlaritzak azkeneko 2 urteetan ikusentzunezkoen ekoizpenerako diru laguntzak biderkatu dituela, duela 3 urte, EAS-en estatu mailan diru gutxien jartzen zuena bere hizkuntzako zinema ekoizpenerako, gehiago jartzen zuten Kataluniak, Valentziak eta Galiziak, EAek baino, bere hizkuntzako zinema sortzeko, hori pixka bat iraultzea lortu da, hirukoiztu egin dira zinema ekoizpenerako diru laguntzak, eta gainera diru laguntza horietan erdia gutxienez euskerazkoetara bideratuko dela bermatua dago, orduan azken 3 urtetan arlo horretan aurrera pauso handiak egon dira, eta ikusentzunezko laguntza horietan egondako aurrerapen hori esker, ikusten dugu aurten ja zinemara euskerazko filme gehiago iritsi direla, 7 bat filme iritsi da, Jaisaien Irla, Maspalomas, Karmele, Gaua, eta beste hainbat dokumental, eta egia esan,
azken urtetako uztarik handiena izan da euskeraz, eta bide horretan jarraitzeko beharrezkoa da euskerazko filmen ekoizpenerako diru laguntzak handitzen jarraitza, baina guk uste dugu erronka handi bat gaur egun dagoela batetik filmen eta euskerazko edukien sustapenean, hau da, jendeak ez ditu ezagutzen dauden euskerazko filmak, ez zinemetan, ez plataformetan, eta horregatik gure kide batzuk zer non ikusi aplikazioa sortu zuten, eta zer non ikusi web horria, eta bertan hain zuzen ere euskerazko edukien katalogoa eskaintzen da, plataformetan zein zinemetan dauden euskerazko eduki guztien katalogoa da, jendeak jakin dezan ze plataformetan zer dagoen euskeraz, edo ze zinemetan zer dagoen euskeraz, ez? Alde batetik iruditzen zaigu hori sustapenean badagoela erronka handi bat, eta beste alde batetik ikus-entzunezkoetan euskara bizi duen egoera hori iraultzeko uste dugu beharrezko direla bikoizketa politikak eta bikoizketarako diru laguntzak. Izan ere, hori, euskal zinemagile guztiak jarriko bagenitu euskerazko filmak egiten ere, urtean gehienez 20 filme egin ahalko lituzkete euskeraz, ez? Eta horrekin ez da betetzen gaur egungo jendeak dituen kontsumo ohiturak, ez? Azkenean jendeak egunero pelikula bat ikusten du gutxi gora bera, edo telesailaren atal bat, edo dauden kontsumo ohiturakin, euskerazko 20 peli horiek ia bete batean ikusiko genituzke, orduan beharrezkoa da nazioarteko eduki esanguratsuenak edo erakargarrienak bikoiztea. Gaur egun Jaurlaritzak bikoizketa politika sendorik ez dauka, ez dago bikoizketako diru laguntzarik, egiten duen bakarra da zinema euskeraz programaren bidez urtean haur txikientzako 10 filme bikoizten dituzte zinemetarako, hori ere beharrezkoa da eta balioan jartzen dugu noski, baina uste dugu erronka handia dagoela hor zinemetara eta plataformetara iristen diren nazioarteko eduki potenteenak euskeraz bikoiztuta eskaintzeko, eta horretarako baliabide ekonomikoa behar dira. Bale, eta ze aurre ikuspen daukazue gai horren ingurun, hau da, ikustezue igual oain jake hasian baita zinema mundun ekonomikoki babes gehiago ematen euskerazko ekoizpenak aurrera ateratzeko hortan, bikoizketa mundu hortan baita iruditzen zaizue hasiko jala pixkanaka baita laguntza hori ematen, edo igual gehiago kostatuko ala iruditzen zaizue? Bueno, azaro hasieran hain zuzen ere legebiltzarrean egon ginen, azken urtetako pixka balantzea egiteko, eta legebiltzarreko kultura batzordean egoeraren diagnostikoa berriro ere partekatu, egondako aurrera bideak balioan jarri, baina oraindik ere euskara duen egoera nahiko kezkagarria dela aipatu genuen, honek hizkuntzaren normalizazioan bere biziko eragina duela uste dugu, eta horregatik eskatu genituen neurri berriak, eta horietako bat zen bikoizketarako diru laguntzak sortzea. Momentuz ez dakigu aurrekontu berriak negoziatzen ari dira, eta ez dakigu 2026an bikoizketarako diru laguntzak sortuko dituzten, baina guk hor mahai gainean hainbat proposamen jarri genituen, bikoizketarako diru laguntzak, baita ere ikus-entzunezkoen mundu guztia gainbegiratuko duen, eta plataformetan, eta telebistetan, eta hizkuntzen araudia eta betetzen dela ziurtatuko duten euskal ikus-entzunezkoen kontseilu independente bat sortzea proposatzen genuen, ez? Katalanek badute, Valentzian ere badago, eta, uste horrek lagunduko lukela, gaia beti mahai gainean jartzen, eta dauden arauak betetzen direla zaintzen, ez? Orduan, ez dakigu egia esan ze pauso emango dituzte, baina gu gure proposamenak hor legebiltzarrera eraman genituen dela hilabete bat, eta horixe, oraindik ez dugu erantzuni jaso, edo ez dakigu zer egingo duten, espero dugu aurrera pausoak ematen jarraitza, baina ez dakagu datu zehatzik. Bueno, pues a ver, hola dan. Eta guk erabiltzaileok euskerazko eskaintzen dartzeko zela aldeu lagundu? Guk uste dugu funtsezkoa dela, pantaiak euskeratzeko eta zer non ikusiren sare sozialak jarraitzea. Pantaiak euskeratzen sare sozialetan horrematen dugu egoten diren estreinaldi guztien berri, Amaika telebistarekin eta Gaizka Izagirre zinema
teknikariarekin elkarlanean, bi astero plataformetako eta zinemetako euskerazko edukien bideo bat kaleratzen dugu, pixka bat euskerazko edukien berri emateko. Eta orduan, gure sare soziala jarraituz, eduki berrien berri izango luke jendeak, eta gero funtsezko iruditzen zaigu ere, ahalik eta jende gehienari ezagutaraztea zer non ikusi aplikazioa. Zer non ikusi aplikazioa Smart TV-rako, smartphone-erako, Apple gailuetarako, eskuragarri dago, doainikoa da, eta web orria ere existitzen da, zernonikusi.eus, eta guk uste dugu aplikazio hau ahalik eta gehien zabaldu eta ezagutarazi behar degula, eta jendeak WhatsApp taldetan, lagun taldetan eta zabaldu, eta jendeak hau instalatu dezala, azken finean hori delako funtsezko tresna bat jakiteko zer dagoen euskeraz, eta orduan plataformetan jendea nekatu egiten da, edukiak bilatzen, zer dagoen euskeraz, zer ez, baina plataformek ez dute oso garbi jartzen, zer ez duen euskerazko audioa, zer ez, eta hor investigatzen ibili behar izaten dugu, eta orduan zer non ikusi funtsezko tresna iruditzen zaigu, bertan sartuta ikuste dituzunako euskeraz dauden eduki guztiak zein diren, eta gero, zuk aukeratzen duzu, zu daukazu plataformaren arabera, plataforma horretan zer eduki dagoen, eta hori aukeratu, eta hori ikusi dezakezu zuzenean, ez? Orduan, uste dugu herritarrek eta ikasleek eta euskaltzale guztiek egin dezaketena, euskeraz kontsumitu eta euskerazko edukiak zabaldu eta sustatu, eta horretarako pantaiak euskerazen sareak eta zer non ikusi aplikazioa erabili. Hori da gure gomendioa. Eskerrik asko, gu saiatuko geha, guk ere baita ingo deu zabalpen hoi, eta pixkanaka baita egoera aldatzen doan. Eta gure aldetik hoi. Hau izango zen... labur, ondo... Eskerrik asko, zuei. Eta hori da, ondo dijoan, ondo jarraitunen irratzaioa. Eskerrik asko, Alex. Ondo segi, eta oso baliagarria izan da, eskerrik asko. Eskerrik asko, Ale, egun hona izan. Agur. Eskerrik asko, berdin. Hau izan da Alex egin dion elkarrezketa, Pantaiak Euskerazeko ekimeneko partaidetako bat, eta beak esan dunan kontun hartuta eta berriro azpimarratuz, denak zer non ikusi web horria sartzegan eta zabaltze deun baita ekimen hoi. Alexek esan da bezala, hau plataforma esonetan danea bosteun edukitxik gora, orduan... Gure esku da baita euskeraz ikusteko autu egitea. Zintezgarria, ez? Bai, egia esan oso ekimen polita iruditu zait. Bai, benetan. Eta, oso interesgarria ere entzutea olako datuak ere zehatzak dienaz, igual, gu ikusle izan da ez ditugunak aurran ikusten edo, baina, holan mai gaineatzea ere, ohartazten gaitu zer gertatzen denez. Eta, eskerrak ematea ere Pantaiak Euskarazi, Alexi gurekin hitz egiteagatik. Eta, eskerrak ere ikuslei, espero dugu asko gustatu izana, interesatu izana. Eta, saiatu bergara guk ere, Alex esandako azkeneko hitzetan ere, guk zer egin dezakegun ez, euskara ikusentzunezkoetan markatu presentzia berriz eukitzeko ez. Orduan, berriz eukitzeko edo jarraitzeko esan dezagun. Hori da. Ja, hurrengora arte eta ondo pasa.